Euskal Herrian luzaz pairatutako gatazka politikoak eta haren ondorioek soluzioa behar dute. Konponbidearen alde urratsak egiteko garaia da, eta guk ere Euskal Herriaren geroari itxaropenez eta ilusioz begiratu nahi diogu. Inoiz, inork bere sorterritik ihes egin behar ez dezan. Zailtasunak ditugu, oraindik gure kolektiboa osatzen duten kide guztiak etxeratzeko. Baina aukera eskaintzen duten egoerei gaurdanik soluzioak ematen hasteko hautua egin dugu. Beraz, gaurko egunetik aurrera, gure sorterrietako kaleak betetzen hasiko gara. Gaurtik aurrera, gure sorterriko plazetan ere ikusiko gaituzue berriro. Konpromisozko urratsa da, bide oso bat egin nahi duena. Guztion artean lortu behar dugu azken iheslaria etxeratzerainoko dinamika iraunkor eta sendo bat sortzen. Konponbide prozesua garatzeak ezinbestean preso eta iheslari guztien etxeratzetik pasa behar duelako. Gora Euskal Herria askatua! Gora!